Hasteko eta behin esan beharko genuke lehen hezkuntzako formazio sortzearen beharra nondik sortu zen. Ikusten genuen aurre hezkuntzan eraldaketa pedagogikoa bazetorrela, lehen hezkuntzan profesionalek ere zerbait egin nahi zutela, baina noera esan zebiltzala. Bai? Beraz, 3 ardatzetan oinarritutako formazio gure ustez potente bat antolatu nahi izan dugu. Batetik, saio teoriko praktikoak izango ditu, bai? Irakasleen praktika goetatxoan eta oinarritutako saioak. Bestetik, formazio personala, bai? Profesionalen alderdi personal horri lekua egingo diona, eta azkenik, bisita pedagogikoak deitu diogun atala. Beraz, 3 atal horiekin, 2 urteko, esan bezala, gure ustez formazio nahiko potentea diseinatu dugu. Lehen hezkuntza eraldatzen formazio hau, formazio oso zabala, eraikitzailea eta praktikoa dela esan dezaket, eta bertako gaiek, hizlarik eta partaidek denak norabide helburu eta ardatz berdinen goazela antzematen da. Eta askotan egunerokotasunen sentitzen ditun zama guztioitatik ateratzeko arnasgune bat izan du da, eta hemendik indar berrituta ateratzen da gogo betez eta indarrez beteta berriro klasetara itzultzeko, giro oso familiarra sortzen da, eta gure bizitza profesionala eta personala garatzeko oso lagungarri eskuertatzen da formazio. Niretzako ikastera oso baliagarria eta berazgarria izan da, batetik arlo eta disiplina desberdinetatik jaso ditugun edukiengatik eta eskola desberdinetara egin ditugun bisitengatik, baina batez ere modu honetan edo ikastaro honetan irakasle eta ikuspuntu desberdinak dituzten hezkuntzako profesional desberdinekin kezkak, esperientziak, bizipenak eta lehen hezkuntza eraldatzeko prozesu honetan agian funtzionatu duten edo funtzionatu ez duten praktikak elkarrekin partekatzeko aukera izan dugulako, beraz animatzen zaituztet, gogotsu bat zaudete bertan izena emateko eta parte hartzeko.